Kontrako estarrian, euskal musikari tartetxo bat eskaini nahi diogu. Segidan, lehengo astean, Ruper etorri zen gurera, eta gaur, iparraizea heldu zaigu, Niko Etxart, Hunkijin! Izan gira, eskualerri, rock'n'rolli! Gaur, Xavier Euskitze! Niko! Plaza, hola! Untxa? Niko! Untxa niz, untxa! Too much! Too much. Mila esker, haunitz, haunitz, hunat, gonbidatzeagatik. Biziki uros sentitzen niz hemen zuekilan. Ongi da, ongi da. Guretako ere plazer haundia da zu hemen izatea. Iragan astean Ruper Ordorikak eta orain zuk, Niko, Ark disko berria aurkeztu zuen. Eta zu ere helburu berarekin zatoz, disko berria besapean duzula, nola deitzen da? Idara goza. Idara goza. Idara goza. Bai. Goza? Goza, atxekila. Finiturik? Bukaeran atxe? Bukaerakila, bai. Zertarako bukaeran atxe? Erran ebaita. Barrabilak ikitzea gatik dela. Tremenduzue, Siberuko, Bortuko, Gazna. Abai? Bai, hauntxana, hauntxana. Hauntxana, hauntxiana, hauntxiana gazta bat. Hauntxa. Bueno, tira, eta eskertzen dugu zure presenta. Nolako kantak bilduko dituzu udiara gozan? Zei izerretzen, Niko? Bortukoa! Bortukoa, belaga! Belarra. Baina, ze papel deko jorre, ze gartzeik? Oh, komiunekoa! Doble kapa! Diska juntan... Bistan da... Biziki maite dituden udako abestien berzioa egin du. Aha, udako abestiak beraz, adibidez... Adibidez... Jord... Itzari egin du! Normala, txoixo horrekin. Zurik ez da zurik. Ez pa ez da gaukua. Ez dizkio zurik ez. Adibidez, Jordi Dan handia. Jordi Dan, hene ibirbidean... Eragin berexia ukanduen euskal komposagile eta abeslaria. Jordi Dan euskal abeslaria? Bistan da, ama txurukokoa zin. Ta euskal usadioa goiti behera jorratu du. A ber, benetan? Aski, aski duzu, hunan ikustia. Bazkiak lanean jolasten ere bai, ez dakidan gauzarik ez diat egin nahi. Iere izango aiz zerbaiterako gai, egunko aldia gu iklanetan ikai. Urbana izea eta irria hotzean, odata dantzatzen zaitxo nioa hotzean. Ez diatu negarrik nire bihotzean, nahikoa egin nian mundura sortzean. Goizeko bederatziak arte nik jai! Oste, ez nekin nik hau, eh? Bai, eta orain... Dokumentu izugarria. Iztirikoa. Izugarria. Ba, biztan da, plazerri nuke heben ene diska berriaren singlea kantatzia. Bale, hori baina lehena gauzatxo bat zekiek eta gokin erreo maskatu hoz, eh? Bueno, azken nien, bakeroak ezela, eh? Zurik ez duzuen ez? Ez. Gazna bai, baina zurik ez. Gazna ez, usainarra gara. Siberuko, Bortuko, Gazna. Ire haitak Dominikak egindakoa azariak. Iratiko Gazna? De, duzo. Duzo, de, midi duzo.